etorkizuna iraganean jokatzen da. Iraganearen kontakizunak esango digu orain nun gauden eta zer garen eta nola dagoen egoera, eta orain horrek determinatuko du etorkizunean egin beharko duguna edo izan nahiko genukenaren markoa nolabait zedarritzen du, ez? Horregatik da gatazkatsua, gatazka bera definitzea edo gatazkak definitzea, horregatik da gatazkatsua memoria zer den esatea, horregatik da gatazkatsua historia zer den, noiz hasten den, nor kontatzen duen esatea, eta errelatoak egitea ere bere gatazka dauke. Badagolako borroka bat, nolabait botere bat edo badago zerbait jokuan, nolabait ideologikoa, politikoa edo badena, eta horregatik bere garrantzia. Eta gaur egun ere puri-purian da hon. Egunero ikusten dugu ez, edabidetan eta gure eguneroko bizitzetan nola dagoen gatazken arteko borroka, errelatoen borroka hori. Bai, nor kontatzen duen eta zer kontatu daiteken da zerrez gaur egun, ezta? Gaur egun Euskal Herrian adibidez, zer kontatu liteke eta zerrez, eta nor kontatu lezake eta norrez. Edo eta nork du autoridade gehiago sinistua izateko edo zilegitzat hartzeko beste batzuk baino, ezta? Eta hor, nolabait aldaretako bada genero ardatza sartzen badugu, ez? Hor bete-betean ikusten da gatazkak esaten dugu, baina gatazkaren barruan ere barne gatazkak badirelako bereziki genero erregimenak baldintzatzen eta gurutzatzen dituenak, ez? Eta hor ere beste gatazka batzu sortzen dira. Kanpotik barrura datozenak, baina barrutik kanpora ere sortzen direnak. Hori da, baita ere nolabait gatazken ulerkera generoari lotuko bagenio, nolabait generoak agintzen digun ideologia horren arabera interpretatzen da, eta arrisku bada hori, ez da, nolabait esango dugu lehen lerroko protagonistak edo gudariak edo nolabait eragiten dutuenak eta autodeterminatuak direnak eta agentzia dutenak, eta beste aldetik emakumeak izango liratekenak zaintza lanetan, sostengu lanetan, nolabait agentziarik ez dutenak erabakitzeko gaitasunik eta nolabait eraman egiten ditu, maitasuna deitu horrelako ente ez dakigula zer dan ez, baina horrek eramaten dituela eta nolabait orduan, bat sujetua da beste objetua da, inguruan da bilena pixka bat sostengo egiten. Ez da orduan, hori ere hautsi egin behar da, hori begiratzeko modua. Begiratzeko modu hori bitar horrek balio digu, ez bakarrik generoari begira, baizik eta baita ere gatazka baten irabazle galtzaile, estatuaren kontra, ez? Horiek balio digu, benetan horrela dira, edo erantzun makro, simple xamar bat emateko balio digute, baina mikrora jaisten bagara eta konplexutasunean sartzen bagara, horrek balio digu edo askoz nahasketa, aldaketa, menperakuntza eta bestelako kontu gehiago dago, ez? Osa, zauri gehiago daude, ezta? Eta hori da, azkenen zauri horiek gutxienez izendatu, ez? Hemen Sirak esan du, ez? Lehen hitzaldian, ez? Lanetako bada ez dugu hitzik eta izendatu inbar ditugu gauza batzuk. Eta esan daiteken da ezin daiteken horretan eta min batzuk errekonozitzen dien da beste batzuk errekonozitzen ez dien talka horretan, hiztegi bat osatu behar dugu, jakiteko nola deitu gertatzen ari zaigun honi, ez? Eta segureski hiztegi zabal xamar bat izan behar du eta ohiko begirada bitar, dualista edo hegemoniko hori guk ez erreproduzitu eta beste modu batea kontatu, ez da. Bai, hori da, ez? Txatalez egindako horrelako oihala handi bat osatu beharko da, ez? Errelatoak ere ez dira bi, segureski gehiago dira, eta gehiagotasun horretan elkar gurutzatzen dira, ez? Gatazka ez da bakarrik nazionala, ez da bakarrik politikoa, ez da bakarrik linguistikoa, bada generozkoa, baita soziala, eta bada historian ere, denboran, noizti datorren, ez? Hori ere auzi bada, horrek izen batzuk beharko ditu edo hitz egin beharko da, ez da? Orduan, hori da, historia hori nola egingo dugu, hori nola, memoria hor nola josiko dugu, eta gero hortik ze errelato aterako ditugu, ez? Eta horien arteko gutxinez osagarritasun bat, nolabait elkar ezagutza bat edo horrelako ariketa bat egiteko lehen urratsa izango litzateke. Balorazio erabat baikorra, 8. aldia da, UEurekin eta Usurbilgo udalarekin batera, jakinek abantelatzen duela eta beti esaten dugu elkarlana erabatekoa da, ez da bakarrik gauza batzuk edo besteak, guztia mahai berean hitz egiten da, gero bakoitzak bere funtzioak ditu, eta beste modu batez ez dakit posible izango litzateken. Jakinentza bakarrik oso zaila izango litzateke.
eta orduan ere bat eskertuta gaude. Eta eskertuta gaude baita ere, usurbilen delako, eta Euskal Herrian herri asko daude, eta herri askok bere historia partikularra ere badute, baina usurbilek ere badu. Bai euskal kulturaren, tradizioan, bai borroka eta eraldaketa soziopolitikoetan, orduan, hori ere guretzako altxor bada, ze edozein gain planteatzen dugula, beti badago jartzun bat, edo badago usurbilen zerbait, jardunaldia berastera ekarri dezakeguna.